Google Driven inprimakiak edo galdetegiak sor ditzakegu oso modu errazean. Inprimakiok gainera modu askotara erabil ditzakegu. Test modukoak sortu autoebaluaziorako, azterketa gisa, inkesta moduan, webguneetan kontaktu formulario gisa. Bideo honetan ikusiko dugu nola sortu aldugun inprimakia, ze galdera mota ditugun aukeran eta nola antolatu. Aurrena, ohiko berria botoitik abiatuko gara eta gehiago atalean Google inprimakiak sakatuko dugu. Beti bezala, dokumentuari izena jarriko diogu. Inprimakiaren izena ere jarriko dugu. Berez, dokumentuaren izena hartzen du, baina nahi badugu beste bat eman aldiogu, ez du zertan berdina izan. Azalpentxo bat ere idatzi aldugu. Ikusten duzuenez, lehenengo galdera berez agertzen da, eta guk editatu beharko dugu. Galdera mota aukera anitzekoa da, baina alda dezakegu. Hemen, zerrendakoen artean hautatuz. Banan-banan ikusiko ditugu guztiak. Esaterako, lehena, erantzun laburra hautatuko dugu. Eta orain, galdera idatzi. Adibidez, ikaslea identifikatzeko. Galdera guztietan, behan, botoi hauek azalduko dira. Hoiekin, galderak bikoiztu alditugu. Okertzen bagara, ezabatu aldugu. Baita, erantzutera behartu ere, hutsik ez uzteko. Azkenik, puntutxo hauetan klik eginez, aukera gehiago izango ditugu. Adibidez, galdera mota honetan deskribapena gehitu aldiogu. Eta baita, datuen balidazioa erabili ere. Datuen balidazioan, arauak ezar ditzaket erantzuna bideratzeko eta zuzen idazteko. Adibidez, izen abizenak idazteko eskatu beharrean posta elektronikoa eskatu izan banu, testua hautatuko nuke, eta ondoren posta elektronikoa, eta errore pertsonalizatua idatzi. Esaterako, posta helbidea ez da zuzena. Ikasleak oker idazten badu mezu hori azalduko zaio. Orain, hurrengo galdera gehituko dugu. Galderak gehitzeko botoi hau erabiliko dugu. Galderak, berez, aukera anitzeko gisa sortzen dira, eta arestian bezala, galdera mota hautatuko dugu. Paragrafoa. Testu luzeagoa idazteko galdera da, eta testu balidazioan zehaztu aldugu gehienezko edo gutxienezko karaktere kopurua. Jarrai dezagun. Aukera anitzeko galderetan, aukeren artean bat hautatu behar da, eta bakarrik bat hauta daiteke. Galdera idatzi eta orain aukerak idatzeko ditugu. Beste bat gehitzen badugu, beren aukera idazten utziko diegu, aukera librea. Aukerak mugitu aldira arrastatuz edo ezabatu ere bai. Galdera hauetan, puntutxoetan, aukerak ausaz aurkezteko agindu aldugu. Kontrol laukien galdera aurrekoa bezalakoa da, baina aukera bat baino gehiago hauta daiteke. Datuen balidazioan, laguntzeko, zenbat aukera hautatu zehaztu aldugu. Adibidez, gehienez 3. Edozein unetan aurrebista erabil dezakegu ikusteko nola gelditzen den. Goitiberako zerrendak aukera anitzekoak bezalakoak dira, baina menu tolesgarri batean aurkezten dira. Adibiderako, bikoiztuko dugu aurreko hau. Galderan klik egin eta bikoiztu. Ikus dezagun aurrebista. Galdera mota honetan noski ezin da gehitu aukera librea. Kargatu fitxategia galdera mota berria da, baina bakarrik erabil daiteke inprimakia hezkuntzako kontuekin erabiltzera mugatzen badugu. Hezkuntzako kontu batekin ari bagara, inprimakia berez horrela sortzen da, domeinura mugatuta. Ezarpenetan ikus dezakegu. Inprimakia irekiago egiten badugu, kargatu fitxategia galdera inaktibo geratzen da. Edozein kasutan, galdera mota interesgarria da. Ikus dezagun nola funtzionatzen duen. Galdera honen bidez igotzen diren fitxategi guztiak kargatuko dira gure Driven. Beraz, bakarrik pertsona fidagarriekin erabili behar da galdera mota hau.
Galdera idatzi eta zenbat fitxategi igo daitezkeen zehaztu aldugu. Gehienezko tamaina eta onartutako fitxategi mota ere mugatu aldugu. Adibidez, bakarrik dokumentuak edo irudiak edo nahi duguna. Eskala lineala balorazioak egiteko erabil daiteke. Tarteak, luzeagoak edo laburragoak egin ditzakegu. Batetik 5, batetik 10 nahi duguna eta etiketatu ere bai. Esaterako 1 izan dadila bat ere ez eta 5 berriz oso. Aukera anitzeko sareta eskala bezalakoa da, baina taula moduan azalduta, ilara gehiagorekin. Errenkadak idatzi eta ondoren zutabeak. Errenkada guztiak betetzera behartu aldugu eta puntutxoetan klik eginez, zutabe aukera bakoitzeko bat hautatzera behartu aldugu, nahi baldin badugu. Gure galderan, zutabe bakoitzeko animalia bakar bat dagoenez, egokia izan daiteke hau. Azkenik, data zehatz bat galde dezakegu. Baita, ordu bat idazteko ere. Eta horiek dira egin daitezkeen galdera mota guztiak. Galderez gain, beste elementu batzuk txerta ditzakegu galdetegian. Testua, irudiak, YouTubeko bideoak eta sekzioak edo atalak. Ikus ditzagun banan-banan. Testuak eta azalpenak gehi ditzakegu. Adibidez, multzo bereko galderen aurretik gaia edo nahi duguna adierazteko. Elementuak, txertatu ondoren, arrastaka eraman alditugu inprimakian barna, nahi dugun lekura. Botoi honen bidez, irudia txertatuko dugu inprimakian. Txertatzeko aukerak driven ditugun guztiak dira. Irudia txertatzen dugunean, izena jarri aldiogu. Lerrokatu, tamaina aldatu, eta beste dozein elementu bezala arrastatu aldugu nahi dugun tokira. Edozein elementu edo galdera editatzen dugunean, irudia txertatzeko botoia azalduko zaigu. Irudi bat txerta dezakegu eta irudiaren gaineko galdera antolatu. Eta irudiak bezala, YouTubeko bideoak ere txerta ditzakegu. Eta hoien gaineko galderak egin. Bideoa txertatzeko, YouTubeen bertan bilatu, edo dagoeneko bideoaren URL-a baldin badakigu, hori jarri eta kito. Bideoa ere lerrokatu aldugu nahi dugun bezala, eta izena eman. Galdera asko baditugu, atalka bana ditzakegu. Sekzioak gehitzeko botoi hau erabiliz. Sekzioak orriak bezalakoak dira, eta ezarpenetan, aurkezpenaren atalean, baimendu aldugu garapen barra ikustea. Horrela, erabiltzaileek betetzen dutenean, jakin dezakete zenbat falta duten inprimakia amaitzeko. Galdera batzuetan ere, erantzunaren arabera, bidera daiteke erabiltzailea atal zehatz batera edo inprimakia bidaltzera, nahi baldin badugu. Behin, galdera guztiak antolatuta ditugula, inprimakiaren diseinuan aldaketa batzuk egin ditzakegu eta apur bat pertsonalizatu. Kolore paletaren botoia sakatuta, goiburuaren kolorea alda dezakegu. Eta irudidun botoian klik eginez gero, Googleen irudien artean hauta dezakegu inprimakiaren goiburua. Askotxo daude eta arloka antolatuta. Norberaren irudiak ere erabil daitezke. Ekipoko bat kargatu edo Google argazkietako albunetako bat hautatuz. Baina kontuan hartu neurriak eta proportzioak, ez erabili irudi vertikalik. Zabalera irudiaren alturaren hirukoitza edo baldin bada hobe. Nik adibidez, Google argazkiko albunetik hartuko dut aurretik prestatu dudan hau. Aurrebista erabiliko dugu ikusteko nola gelditu den. Eta oraingoz, hau da dena, hurrengo bideoan, konfiguratzeko eta partekatzeko aukerak aztertuko ditugu. Beti bezala, baliagarria izatea espero dut, ongi izan eta hurren arte.